Epa lagunok ongetorri laso txapelen kanalera, ongetorri Jarderiksoren bigarren atal honetara. Lehenengo partiduan lortu genuen osta berdinketa lortzen larogeita sortzi minutu inguru horretan, eta gaur partidu zaila daukagu Manchester Uniteden kontra. Eta irabazi barreko partidua da, gure helburua liga irabaztea baldin bada. Eta beste partiduan ez Harderrek ez Erikson ez zuten ez txardalgorria ikusi, bia jokatu dezakete. Vale, baina gian, egingo dugun esango da Ingel kendu eta Leopold sartu. Horrela hobeto funtzionatzen duen dute orain, aurrera goaz. Hor gure Samker, aurrekoan Samker, Harderrek eta Kirpik izartu zituzten 3 golak. Eta Manchester Harder maitea. El atún. Kaskagino. Menzaletuak partidazteko berrikitan, oiko eskugadak partidazio horretik. Hemen lau bi hiru batekin aurrera jolastuko dugu. Enjoy the game and thank you for attending Old Trafford. Mari Arps, Lankirbi, Lucia Garcia, Atletiko jokalari hoia. Manchester United, Everton, baina askoz ere talde hobeagoa da. Beraz, erneago ibili beharko gara. Vale. Guro reiten Samker barrura. Eske Leopold beste gauza bat da, pasaketa bar askoz ere bete ematen ditu Ingel baino. Egia da, fizikoki Ingel askoz ere osoagoa dela, baina hemen garrantzitsua iraztea da. Baina ez gaitezen fiatu, enma jaiez. Jai giz. Ez dakit. Samkerrek dauka UEFA Woman Premier Leagueko gol gehien sartu dituen jokalariaren errekorra. 34 gol. Vale. Right, Buchanan.
This is a message for Taylor Bailey. That's Taylor Ongi. Bailey. Can you please make yourself known to the nearest steward? Thank you. Guro Reiten. Frank Kirby, Samker. Eta Igarrena ez da. Aldatu zenbakia mesedez. Igarrena gaia zenolako pasea. Kirbyren kontrola Sorbaldarekin. Eta Samkerren bigarrena. Ongi. Definizio ez daukerarik onena izan, baina beno, jokaldeak ukatu behar dira. Andy Bright. Edin Cuthbert. Kirby. Ez da falta izan, ala arbitro. Ez da ezer egon. Vale, kontuz. Epa. Vale, ez aldera, ongi. Saldu dira. Carter. Reiten, erdiaketa. Eta Cuthbert gutxigatik ez da heldu. Edo kornerra izan da. Bueno, heldu da, baina ez du ongi egin erramatea, buruka da. Utxita bi, ez dago gaizki. Reiten. Garderitzaroten. Bukane galetik, erdiraketa, kornerra. Vale, utxe eta bilenengo zatian, ez dago txarto. Ongi hasi gara partidua behintzat. Hor gure zaleak, eta lehen jokaldirik onenak. Lehen zatiko jokaldirik onenak. Lehenengo aukera, lehen da iziko gola. Hemen bigarrena. Ez buruarekin izan da kontrola. Eta gero bi aukera hauek. Leopold zenengo. Baina abili eskerranka, mesedez. Eskerranka zertarako daukagu. Eta besteak Cuthbertena. Hemen. Bueno, utxe eta bi. Arsenal bat, Manchester City ere jazen doa. Bueno, gu gurera. Cuthbert. Bukana.
Ideia hona zen, baina defentsak bere lana primeran egin du. Samker bakarrik, Samker. Kasenbako geldiketa. Vale, Lucía Galdia, Alexia Russo. Vengatik. Bai, Lucía García ez dirbil Lucía García. Horrerdiak eta... Errenatea Harder. Kasenbako geldiketa, Kuzber aukera. Langara eta ez da sartu, bale. Hasiko gara berriro. Jokaldia lantzen. Kuzber Harder Kerr. Berriro. Berreskuratu behar dugu baloia. Harder Kerr. Bukanan Harder kontrole errematea. Eta gutxigatik kanpora. Errepikamena, kontrola, jaurtiketa. Bueno, gutxigatik ez da izan. Kamera kontua. Samker. Eta hirugarrena. Hat-tricka lortu Samkerrek. Eta ospakizun klasikoa. Ni hori egiten duen bakoitzean gorputzaren ezurrak hautsi egiten zaizki. Aldaketara matein dezakegu, agian bai. Kirby... Kankoik... Kankoik zetigo dezakegu Kuzber. Jarde aurrean, Kuzber, kanpora. Eta hor jarri dezakegu James. Bai. Aldaketa. Ongi Berger. Kuzber. Bukatu behar da baloia eta laugarrena. Ja erabat erabakita usteko partida, eta 2. minutuan, 8-4. Eta gure aurrelari eskoziarrak lortu du gola sartzea. Erdilari eskoziarrak. Sentitzen dut ez du sentitzen. Bueno, bentsat kale egin duen aukeraren madrikazioa etendu horrelako zer.
Ahora ez da zer egon. Letizier. Zelen. Ez bat ere fidatzen. Bukatu da partidua. Sankerrek baloia egongo du etxera. Eren jokalderik onenak. Manchester United utz, Chelsea lau. Horrela 4 puntu lortzen ditugu ligan. Eta suposatzen dut Arsenal eta Manchester City ongo direla hor lehendabiziko postuan lehian. Jo, eta hurrengo parte gainea Manchester Cityren kontra. A ver, posizioa. Bosgarren gaude. 4 punturekin. Manchester City lehenengo doa 6 punturekin. Beraz, partidu hau iraziz gero jarriko ginateke 7 punturekin Manchester Cityren aurretik, eta gero Brighton eta Manchester United egiten arabera, gorago edo berago jokalen estatistikak, Sanker 4 gol 2 partidutan. Eta hortik Cuthbert gol bat, Kirby gol bat, Harder non dago. Eta Harder gol bat 2 partidutan. Beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko izan zaizuela eta hurrengoan gehiago, agur!